ez gara konstiente, zen orainoko xeazionia egin zuten hemen, gainera papera unitz desagerrarazi zuten, errezituzten adibidez Lapurdin ez dakigu, zenbait jende errezuten, Delankrek paper guztiak eta errebaitzitun, eta hemen Nafarroan eta hala berdin unitz errezituzten ere bai. Benon, hala ere, badire izen haunitz, jende haunitz, baina nire ustez ezkara kapaul ere hurbiltzeko zen nolako neurri hartu zuen. Mende batez, ze sarraskiak egin zituzten, hasi erronkaritik eta mezkoaraino. Hor, marraztu zuten muga berri hortan, sekulako sarraski. Beno, sekulakoa. Eta ni pentsatzen dut, ez dakit niolan ererat ekarrita Zugarramurdirat, Zugarramurdik orduan, urte horietan gaur egun dituen biztanlego berbera zuen, 220 bat. Ez da pentsatzen 220 lagunetik, 32 lagun ereman Logroñorat, torturatu, txintxifrikatu, lesu eman, ondasun guziak batxi. Herria nola gelditu izanen zen, aur guzi horiek, gerora ondoko belaunaldiek eta horiek ze ikusi zuten, ze mamitu zuten eta beldur guzi hori eta horrek sekulako sarraskia utzi zaintzuen ondoko belaunaldietan, gure baloretan, gure antolatzeko maneretan, batzarrak debekatu baitzituzten,